Gure lehenengo hitzak, Xabier López Peña eta Angel Figueroaren bertukoentzak dira. Jaso dezatela, herrira mugimendua eta gaur bertan bildutako guztien berotasuna eta elkartasuna. Horrekin batera, besarkada handi bat bidali nahi diegu. Gune honetan, bisita batetara, bidean edo bueltan dauden euskal herritar guztiei. Gaurkoan, mezu argi bat helarazi nahi dugu. Ez dadila berriro gertatu, sekula, ez dadila gertatu. Azken hilabeteetan jasotakoa ezin da errepikatu. Horretarako behar garrazkoa da salbuespen neurriekin behin betiko amaitzea. Duela hiru hilabete eskas, jende olatu batek agertoki hau bete zuen. Giza eskubideen errespetua, konponbidea eta pakea eskatzeko. Zoritxarrez, Espainia eta Frantziako gobernuak aldarri masibo horri bizkarra eman diote. Emergentziazko egoera baten aurrean gaude. 15 dira larri gaixo dauden euskal preso politikoak. Sakabanaturik osasun asistentzia egokia jaso ezinik eta euren egoera okertu besterik ez egiten ez duten salbuespen neurri batzuen menpe. Bestetik, giza eskubideen urraketa larria ematen ari da. 187/2006 doktrina aplikatuta duten 70 presoren kasuan. Eta erabat eskandalugarria da Espainiako gobernuak Europako giza eskubideen auzitegia uztailan emandako epaia bete ez izana eta sententzia berretsi ez gero beteko ez dukela adieraztea. Era berean, sakabanaketak suposatzen duen Errusiar erruletak astebururo milaka euskal herritarren bizitzak arriskuan jartzen ditu. Hacia la resolución y la paz. Porque la actual política penitenciaria no hace más que generar sufrimiento, perpetúa situaciones de conflicto y desprecia la voluntad mayoritaria de la sociedad vasca, voluntad para avanzar hacia un escenario de resolución. Es urgente terminar con las medidas de excepción, porque mantenerlas es garantía de consecuencias irreparables.
Es lo que hemos visto en este último mes y lo que ha pasado en los últimos 30 años. Estamos ante la política del ensañamiento, de la venganza, de la vulneración de los derechos humanos. Es la doctrina del sufrimiento, que no tiene otro fin que castigar a la sociedad vasca y tratar de bloquear el camino hacia la resolución y la paz. Hoy batek espetxe politikaren amaiera exigitzen dugu. Salbuespen neurriak etetea, premiazko neurritzak joz. Izan ere, hauek sufrimendua, eskubide urraketa, ondorio latz eta atzeratzin iturri besterik ez baitira. Herrira ve fundamental seguir extendiendo la demanda del cambio de la política penitenciaria a cada vez más ámbitos de la vida social, hasta empaparla por completo. Un empeño en el que no vamos a cejar y para el que es fundamental articular nuevas iniciativas con cada vez más y más agentes, personas e instituciones. La mayoría social existente debe de convertirse en un clamor que obligue a los gobiernos a cambiar de actitud. Es hora de dar un paso adelante y redoblar esfuerzos por parte de todos y todas, porque el reto es poner en marcha una dinámica que sea efectiva en la defensa de los derechos humanos y de la voluntad mayoritaria de este país. Herri-zerri, auzo-zauzo, hiriburuetan salbuespen neurriak amaitu eta espetxe politika iraganeko argazki bihurtzeko indarra eta gaitasun nahikoa izango duen jendarte olatu erraldoia sortu behar dugu. Helburu horrekin, ezinbesteko itzordioa dugu maiatzaren 18an, Euskal Herriko 200 plaza baino gehiagotan egitekoak diren mobilizazioetan. Gaurtanik bertan parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Zuen ekarpena egitera eta eskuz-esku lan egitera animatzen zaituztegu. Helburua egora desblokeatu, espetxe politika aldatu eta guztiak garaile izango garen agertuakui bat lortzea izatea da. Eskubide guztiak errespetatu eta sufrimentua eta heriotzatik gabeko egora bat bermatzeko konponbide eta bakeari aukera bat emateko. Lainoak nainora doaz eta gu herrira goaz. Musu eta besarkada handi bat preso eta islarien senide guztiei eta bereziki Xavier Xavier Rangelen familikoei. Agur Rangel, agur Xavier, lortuko dugu. Es norari gabe,
Gurea nahiei borroka lagundu nahi dute guztiak. Gerrara oitu zintezke, baina gerra egon badago. Arrainak itxasoa behar du, gariak zu behar zaitu. Gure gogoak ira onartian ez da beldurra nagusituko. Ez dute uste maitatzen gauean, ez agurik ez negarri gauean. Amalurrak den emankorra eta aurrera benetan emateko fruitua behar duen jarioa. Eta behar beharrezkoa da euskal preso deslariak etxera ekartzeko karrikak betetzea, presio soziala areagotzea, harremanak fintzea, eraikitzea, denak etxean izan arte. Eskubideak errespetatuak izan behar dira eta hori guztion lana da. Herriak ekarriko ditu eta lortuko dugu. Hurrengo arte, karriketan ikusiko gea.